Kerman Biderbi. Ederra egin didate garbitegian, Polentzi. Ze gertatu zaizu ba? Trajea garbitzera eraman nuen aurrekoan. Asteburuan ezkontza daukat. Egia, Gontxalmari eta Tatianarena. Eta lekukoa zara, gainera, ezta? Egia, gainera lekukoa naiz. Hene, historiako lekukorik tamalgarriena izango naiz. Kerman, lasaitu. Lekuko ederra izango zarazu. Ederra traje honekin ez behintzat. Alkandora urberotan garbitu eta txikitu egin didate. Ez da izango. Tira, konponduko duzu. Saiatu etxean pizka bat lisatzen, agian oialak eman egingo du. Nik bakarrik ezin izango dut hondamendi hau konpondu. Baldarra baino baldarragoa naiz etxerako lanak egiten. Ba, orduan, alkandora berri bat erosi. Nahi baduzu gaur benetan joango gara. Neuk lagunduko dizut. Eskertzen dizut, baina gaur ezin dut. Etxeko lan pila jarri dugu irakasleak. Zer egingo dut nik orain? Tira, Kerman, agian ez da inbesterako. Jantxe zazu alkandora eta nire iritxe emango dizut, ados? Ondo da, baina egin kasu, honek ez dauka remediorik. Tira, Kerman, ederki ematen dizu alkandora horrek. Hori bai ez dakit ezkontza baterako egoki egia den. Ezkertzen dizut, baina ni ez naiz, Kerman. Eta lasai, ez noa ezkontza batera. Nola, Kerman? Ez naiz dela, Kerman, fer naiz. Erratu egintzara. Barkatu. Ez nahasi, etxeko lanak eta etxerako lanak formak ez baitute esan nahi bera. Etxeko lanak, arropa lixatu, hautsakendu eta tankerakoei esango diegu. Etxerako lanak berriz, irakasleak etxean egiteko bidaltzen dizkigun lanak izango dira. Prrr. Kendu dut alkandora, ezin dut lotu ere egin. Hau da, hau, desastrea. Garbitegiko morroien esker... Mozorrotuta joango naiz Gontxalmariren ezkontzara. Bai. Nik ez dut uste hau konpondu daitekenik. Zuk zer uste duzu, eh? Barkatu, Kerman. Ze esan diazu? Alkandoraren buruz galdetu dizut. Zer iruditzen zaizu, konpondu daiteke? Tira, ez dakit zer esan. Polentzi, zeren begira zaude? Ez diozu eta alkandorari begiratu. Ez zer gertatzen zaizu? Kerman, oso gauza arraroa gertatu zait begira goian dagoen tipori. Eh? Ez zer tipo? Hor ez dago inor, Polentzi? Kafetxo bat ekarriko dizut. Erdi lo zaude. Barkatu, bukatu alduzu egunkariarekin. Ama! Ez Kerman eta ez ama, fer naiz. Bukatu alduzu egunkariarekin. Bai, bai. Zure kafea. Eta esnatu behingoz, zurbil zaude eta... Non dago egunkaria? Eguraldiaren buruz. Zer esaten duten ikusi nahi dut. Espero dut ezkontza egunean euririk ez egitea. Polentzi, egunkaria? Goiko tipuari eman diot. Eh? Polentzi, zuri esker erotu egingo nahi. Zor goian ez dago inor? Ama. Gogoan izan, euskaraz nori esker, nori buruz eta nori begira direla posposizio egokiak. Horren bestez, Mikeli esker lortu nuen, eguraldiari buruz hitz egin genuen eta Kermani begira geratu zen esango dugu. Mikelen esker lortu nuen, eguraldiaren buruz hitz egin genuen, Kermanen begira geratu zen eta tankerakoak aldiz baztertu egingo ditugu. Arrazoi duzu, Kerman. Burua galtzen hasita nago. Ez duzu sinetxiko, baina zure bikoitza ikusi dudala iruditu zait. Polentzi, utzi kafea. Agian estresatuta egongo zara. Lana, etxeko lanak, euskaltegiko etxerako lanak, azterketak... kamamila bat ekarriko dizut. Kamamilari esker asko lasaitzen da gure ama. Mi esker, Kerman. Baina ez da hori. Nire begiekin ikusi dut. Hortxe zegoen. Ama! Jesus, Maria eta Jose! Ez Jesus, ez Maria eta ez Jose. Fernando naiz? Barkatu, sustoa hartu dugu. Sustoa, zer naiz, ba, mamu bat? Mamu bat ibegira gaudela dirudi, bai.
baina kontua da mamuei buruz ari ginela izketan. Sugestioa badakizu. Zer mamu eta zer mamu ondo. Ezkontzei, alkandorei eta kamamilari buruz ari zineten izketan. Guztia entzuten da hemendik. Kuskusian aritu zara ala. Begira horretan ere antza daukazu, Zu isiltzaitez polentzi. Aizue, ni ez nabil kuskusian. Zuek zarete hemen ozen hitz egiten duzuenak. Barkatu, kontua da zure aurpegia oso ezaguna egiten zait. Zaidala. Nola? Zaidala, esaldi horrek zaidala behar du amaieran, eta ez zait. Benetan, eta zergatik? Ba hori da, zeren tira. Esaldi kompletiboei, Ela atzizkia erantxiko diegu. Horren bestez... Ama! Aizu, Kerman, zer ari zara hemen? Aterako zara mesedez? Hola, sai, gizona, banoa. Tira, lehen esan dizuegunez, etxeko lanak eta etxerako lanak formek ez dute esan nahi bera. Hortaz, arropa lixatu, hautsak kendu eta antzeko jarduerak etxeko lanak direla esango dugu. Irakasleak etxean egiteko bidaltzen dizkigun lanak berriz, etxerako lanak izango dira. Bestalde, nori esker, nori buruz eta nori begira posposizioekin nahaztu zaigu, Kerman. Horrenbestez, Mikelen esker lortu dut, eguraldiaren buruz hitz egin genuen, edota txorien begira geratu zen esaldiak txartzat emango ditugu. Horien lekuan, Mikeli esker lortu dut, eguraldiari buruz hitz egin genuen, eta txoriei begira geratu zen izango dira egitura egokiak. Hauxe gaurko saioa lagunok, zuek badakizue, ezta? Honekin edo arekin, baina egin.